Idatzi liteke amaitzen ez dena, eta itzuli daiteke euskarara. Horretan tematu dira Marina Garcés filosofoa eta Olatz Mitxelena itzultzailea hurrena ez hurren, eta liburu bat dakarte, abiapuntu gisa. Jakin irakurgaiak bildumaren 50. izango da Marina Garcésen filosofia amaitu gabea. Itzultzaile lanetan estreineko zaritu da Olatz Mitxelena, eta pozik dago emaitzarekin. Esperientzia atsegina izan da, aberasgarria alde batetik, eta izan da bestalde, bide edo esparru berriak ezagutzeko aukera bat. Zer darama baina, sekula itzulpen gintzan jardungabeko idazlea Marina Garcésen lana itzultzera. Ni filosofia ikasia naiz, eta badut era berean hizkuntzarekin eta literaturarekin zaletasuna, eta banuen gogoa filosofia lanen bat itzultzeko. Eta Marina Garcés etorri zitzaidan burura, gustoko dudalako, irakurtzen diodana, eta iruditu zitzaidalako interesgarria zela bere lanen bat euskarara ekartzea. Eta bere ustez, obra honek urte batzuk izan arren, egun oso presente ditugun kezkak lantzen ditu. Autoreak berak euskarazko edizioari egindako hitzaurrean dio, saiakera hau munduaren amaieraren aroan mundu komunen sortzaile dela. Garcések aldarrikatzen duen mundu komun hori euskara da kasu honetan. Marina Garcések argudiatzen duen puntuetako bat da, Europa eta Mendebaldetik atera, eta filosofiak lurralde berriak deskubritu behar dituela, eta espazio berriak, mugetara eraman pixka bat, arrakaletara, eta hor defendatzen du mundu berriak deskubritze horretan, mundu berriak alegia hizkuntza berriak orain arte hegemoniko izan ez direnak, edo bazter batera utzi direnak, eta hizkuntzekin batera baita pentsatzeko moduak ere. Zaurrean ere halaxe dio. Ofizialtasunaren mapa geopolitikoaz harago, idatzi hau mapa horiek desafiatzeko eta zirriborratzeko dei bat da, gure hizkuntzekin, hitzekin, sonoritateekin eta garen munduetan egoteko moduekin. Horietan jartzen du harreta edo, esaten du horietan jarri behar dela begirada, mundu berri edo espazio berri horietatik lortu genezakelako agian, orain arte sortu ditugun arazo batzuei, irtenbideren bat ematea edo behintzat elkarrekin pentsatzea. Eta euskarak Garcésen ideiari egiten dion ekarpenaren ifrentzuan, euskarari egin nahi liokeena. Berak esaten duen bezala, hizkuntza batzuk edo kultura batzuk, leku batzuk ez dira izan oso filosofikoak edo oso filosofiara emanak, euskarara horietako kasu horietako bat izan daiteke, baina bada aukera, justu horretara pausoa emateko. Garcésen hitzetan, amaitu gabeko filosofia indartsu sartzen da, eta bere burua entzunarazten du, baita historikoki goi kulturarako, akademiarako edo estatuen ofizialtasunerako bermerik izan ez duten hizkuntzetan ere. Olatz Mitxelenak beste emakume filosofo bat euskaraz irakurtzeko aukera eman digu, obra hau itzulita. Obra honek bide berriak urratzera eraman gaitzake. Filosofia amaitu gabea izenburuak erreferentzia egiten dio filosofiak duen behar bati, bideak egitekoa eta orain arte egin ez dituen edo orain arte ibili ezten lurralde batzuk zapaltzekoa, eta behin eta berriz errepikatzen duen ideia bat da, amaitu gabetasun hori, alegia filosofiak jarraitu egingo du, ezinbestean jarraitu egingo duela eta gainera hala izan behar duela. Etengabe berritzen eta egiten ari den zerbait. Orain arte filosofiaren lurrak zapaldu gabea bazara ere, zuretzako neurrikoa izan daiteke. Egia da, filosofia ari den liburu bat da, eta beraz, interes bat edo halako jakin bat izan behar da filosofiarekiko, baina era berean filosofiaren egiteko ez, eta gure gizartean dauden pentsatzeko beharrez, modu ez, hausnartzen duen liburu bat, eta neurri batean uste dut badela, edo izan daitekela, gonbidapen bat ere, kaso filosofiara hurbiltzeko. Hortxe gonbidapena beraz, eta testua prest, hezkuntzan aurten lantzen hasi diren emakume filosofoen artean irakurtzeko ere. Filosofiarekiko jakin min puntu bat edo duen edonor, izan liteke filosofian ikasia eta filosofian ari den ikasle, irakasle adituarentzako ere. Bada, uste dut, naiz eta oso jantzita ez egon, edo filosofia gaietan oso sartuta ez egon, irakurri liteken liburu bat. Amaitu gabeak zabaltzen segiko du beraz, Olatz Mitxelenari esker, euskaraz ere.